Kaixo lagunak, beti korrik ibiltzen gea. Presaka eta tarte bat hartu behar dugu gure produktuekin plater onak eta bizkorrak egiteko. Gaurkoan, hegaluze temporada bizian gaudela, hegaluzea piperradan. Plater bat oso goxoa eta bizkorra. Gaurko platera egiteko gure osagaiak dira tipulina, piper berdia, piper gorria, naparra, gatza, arraiak egindako fume pixkat, tomate perkitua, baratxuria, olioa, maizena eta dudik gabe gaurko erregina hegaluzea. Platera azteko, aurreneko gauza, olio pixkat, botako dugu. Tipulinakin hasiko gea. Tipulina botatzen diogu, tipulakin egitea dago, baina tipulina beti suabegoa da. Eta plateran finagoa gehatzeko, botatzen diogu tipulina. Gero, piper horlegia botatzen diogu. Leheno garrituta eta moztuta dakaguna. Eta zuen izango dugu, pixkat egin arte. Bueno, ikusten dugunez, ja kolori hartu bai tipulina eta bai piperra. Eta baratxuri txikitua botako jogu, beti kontu pixkatekin gehiegi iziteko. Baratxuria nola txikituta egon, bizkorraka jutia. Orduan, guazen, bakarrik pixkatin, eta ben ikusten dugun bezala, botako jogu ere, piper gorria. Bertako tomatia, perkitua, bertako tomatekin indakua. Pixkat, bakarrik. Piper gorri hau naparrokoa, eta gainea ekologikoa. Bertakoa. Ikusten dugun bezala ja, piperra ia inago. Oain, pixka loditzeko, botako jogu maizena pixkat. Beti irina ere erabiltzea badago. Baina, esaten dudana, alergikoei kalte ikesiteko, hoberena da, maizena erabili. Horrela, ez zu inoiz arazoik izango. Eta, lehenotikan enako fume pixkat botako diogu. Fumerik ez baldin bakago ere, beti dakago erabiltzea ura. Fumeak emango diona da, arraiz zapore handiagoa. Gatz pixkat ere, eta zuten izango dugu, osagi guztiak bigundu arte. Hartu bere puntua daka, loditasuna, eta barazkiak ja egina daude. Beraz, jungo gea, hegaluzea, sartaien egitea. Hoberena da, zuen betiko ohiko arraindegitan jun erosi, eta beti ikusi, zigilua izan behar du, jakiteko gure arrantzaleak ekarritakoa dela. Gure itxasokoa, freskua eta denboraldikoa. Gure arrantzaleek banaka hartzen dituzte. Eta gure historia gastronomikoan beti erabili dira plater asko eman ditue marmitakoa, beti potetan sartzeko, eta gaurkoan piperradan egiteko plater ezin hobea. Olio txantxa bat bota behar dugu, eta garai batian esaten zena, beti hegaluzea oso eginda jan egiten zen. Oain joera aldatu inda. Nik uste Japonitikan etorri dela aldaketa hori. Gaur egun gutxu inda ere jan egiten da. Behin ikusten dugunean, ze puntutan nahi dugun hegaluzea, botako diogu piperra da. Lehenoko sartai da. Horrela egingo duguna, izango da, lortzea hegaluzea perkitu dugunean indarra ematea platerari. Bueno, lagunak, hau egina dago, hegaluzea bere puntua lortu dugu, eta jartzea falta zaigu bakarrik. Ikusten duen bezala, hau bi lagunentzako, razio oso ona. Gaurko platera, hegaluzea piperradan. Honi laguntzeko, badakigu Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan dakagula txakolina, baina aukeratu dugu Gipuzkoako txakolina. Honegin.